Igandean martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunaren harira ekitaldi ezberdin antolatu dira eskualdean. Baztango martxok 8ko batzordea eta Baztango talde feministako kide diren Garbine Elizegi eta Kaialin Ezkerrak aurkeztu digute egitaraua. Azken bi urtetan izan ditugu bi greba feminista arrakastatsu. 2018koan ikustu dut denak dugula gogoan zenbat emakume bapatian batu ziren aldarrikapen feministei, eta indar horrekin 2019 ere greba antolatu zen. Eta joan gara pixka bat mezua geroz eta gehiago politizatzen, garbi eukitzen zerk zapaltzen gaituen eta zer den aldatu nahi duguna. Baina aurten, alde batetik igandia delakoz eta bertzetik izan ditugulako urtarrilaren 30ko greba orokorra, mugimendu feminista ere bertan egon ginena, eta bertzalde jardunaldiak izan genituelakoz, erabaki da grebarik zaitzin eta tratzea, baina mobilizazio egun arrakastatxo edo indartsu bat aitzin eta tratzea. Eta orduen hemen, Baztanen eta eskualdean ere erabaki dugu mobilizazioak deitzia, eta holako molde berrietako mugimenduak deitzia. Aurten Baztanen, pentsatu duguna da hasiera batean egin dugu martxoa 8ko batzorde bat. Eta martxoa 8ko batzorde horretan landu dugu ze egitaraua eta ze lema eta ze diskurtso landuko genituen aurten martxoa 8an. Orduan, alde batetik Baztan eginen duguna da talde feministak, Baztango talde feministak antolatu du bertso afaria, hortzilar honetako, martxoan 6an izango da eta atxaldeko 9etan. Tiketak salgai daude intzan eta zubi puntan erratzun. Eta gero, martxoa 8ko batzarran hor parte hartzen dugu bai talde feministakoak, plazara antzarak eta gero norbanakoak ere, bilera irekiak dire. Hurrengoa azkena hortzegun honetan egingo dugu, atxaldeko 6etan, eta beraz nahi duenak parte hartu etortzen alda. Eta, pentsatu duguna da, nolabait, gure mezua edo gure aldarriak aldarrikatu saretze feminista bat eginez. Orduan, planteamentua da, zutabe desberdinak egin ditugu, nolabait ikusarazteko emakumeak, bai eguneroko bizitzan eta bai gure lanpostuetan jasaten dugun zapalkuntza hori idurikatzea eta nolabait saretze feminista honekin erakustea borrokatzen dugula nolabait gure zapalkuntza horren kontra. Orduen, hasiko gara alde batetik Lekauzen, Lekauzko plazan egingo dugu lehenbiziko zutabe izango da lurraren defentsarena. Ikusten dugulakoz feminista bezala ezinbestekoa dela borroka hori, azken finean feminismotik aldarrikatzen duguna bizitza erdigunean jartzea eta lurraren zaintza eta lurraren defentsa horren ardatz bat da. Orduan, aterako gara Lekauzko plazatik, pentsatu dugu lehenbiziko zati hori bizikletan egitea eta ingo dugu Elizondoraino bizikletan. Orduan, nahi duen guztiak tortzen alda parte hartzera, erran baita ere saretze emakumeen saretze bat dela, eta planteatzen dugun lehenbiziko ibilbide hori Baztanberri arte. Baztanberrin elkartuko gara bigarren zutabearekin, hor alde batetik nekazariak, emakumeen nekazariak egongo dire, eta hor ere egingo da bertze elkartzea emakume nekazariekin. Orduan, joango gara gero euskaltegira, aekara, eta han elkartuko gara Baztango euskalgintzakin, eta hortik abiatuko gara Benito Meni aldera. Benito Hemenin elkartuko gara zaintza lanetan edo
lan feminizatuetan aritzen diren emakumeekin, eta hortik planteatu dugu bertze geldialdi bat egitea aurreskolen langileekin ikusten dugulakoz, gainera azken hilabete horietan nahi dira beren eskubideak aldarrikatzen, bada nolabait lan bat aitortza falta baduena gaur egun, eta hor eskatzen diren aldarri horiekin bat egiten dugu, feminista bezala, eta horregatik nahi dugu baita ere garrantzi berezi bat eman, kasu honetan aurreskolako langilei. Eta hortik gain gara beti gaztetxe aldera, eta elkartuko gara emakume gaztekin, eta behin emakume gazteak hartuko ditugu emakume migratzaileak bide lagun inguruko horretan. Orduan, plana da saretze hori burutzea eta akitzea Elizondoko plazan, eta Elizondoko plazatik abiatuko eraia manifestazioan herriari buelta txiki bat emanez. Eta, gero plazan akituko dugu ekitaldi xume batekin, eta, gero ja eskualde mailan ere egon gara lanean, martxoa 8 prestatzeko, eta... Erran ekitaldian sorpresak ere izanen direla, akabaian. Sorpresa honak. Ez dugu erran ez sorpresa izanen den, baina espero dugu, polite gelditzea. Eta lehen aipatu da bezala borroka molde berriekin edo bat eginez, nahi dugu borroka ere bai, baina modu alaian eta ongi pasatzeko modu batean ere egitea, eta orduan musika ere gurekin bat izanen dugu. Eta aipatzea ere plazan, manifestaziorako gizonezkoak ere etorri daitezkela, beti ere bigarren plano batean geldituta eztala. Egun hori emakumeon borroka eguna delakoz. Eta orduan hortik ganen ginateke Donezte bera. Aurten bazkaria eginen da ere bai modu autogestionatuan edo elkarrekin, emakumeak elkartuko gara elkarrekin bazkaltzeko, baina eskualdeko emakume bakoitzak beraien baiaran edo herrietan modu autonomoan egin beharrean erabaki dugu denak Donezteben biltzea. Orduan ordu bietan elkartuko gara nahi duen guzia elkartuko da Doneztebeko plazan, eta bertan bazkalduko dugu, eramandako kontuek. Eta ondoren eginen dugu jolasen bat, seguraski trivial feminista izanen dena, ganden urtean ere egintzen eta duela 2 urte ere ala intzen, eta arrakastatxua da, jendeak ongi pasten du, eta urten ere asmoa hori da, trivial feminista itearena. Trivial feministaren ondotik, gero bortzetan abiatuko da txaldeko manifa, eta manifa hori izanen da, baiara guzti elkartuko duen manifa. Erran beharra dago, Iruñan ere bai manifa deitua dagola, baina uste dugu garrantzitsua dela lekuan lekuko mugimendu autonomoa izatea eta ikustia mugimendu hori denean, ez bakarrik zentralizatua hiriburuetan. Eta hoxe izanen litzateke pixka bat egunaren antolaketa edo hoxe. Martxoaren 8 inguruan, ez bakarrik martxoan 8, baita ere hilabete osoan zehar, badire bertze ekitalde eskualde mailan, eta hau hasi zen otsailaren 28an Zugarramurdin egin zen euskaratik feminismorat eta feminismotik euskarara hitzaldiarekin. Bertan egon ziren Lore Agirre eta Idurre Eskisabel. Gero ondotik igandian Lesakan egon zen bideo emanaldi bat, 6:30 izan zena, Clara Campoamorren inguruko bideo emanaldi bat izan zen. Eta lehen Garbiñek aipatu duen bezala, Hortzilerian, martxoaren 6an, bertso afari feminista izanen da Baztango gaztetxean, eta, atxeko 9etan, eta ondoren Launbetian Lesakan antolatu dute emakumeen afaria ere. Eta beran, baita egun berean ere, 6etan, kiroldegi kanpoan sormen tailerra eta autodefentsa ikastaroa. Gero igandian 8 herri bakoitzean egonen dira mobilizazio goizetan eta lehen aipatu bezala Donezteben atxaldian elkartuko gara baiara guztikoak. Eta
Aipatu ere bai, igande horretan, 8 Elizondon egonen dela, ze izan buruz? Elizondon ez, Iruritan. Iruritan izan entzela? Bai, antzerki egongo da, 35 huts deitzen da antzerki lana, eta baita ere lotuta dago martxoa 8arekin, eta bueno, hor ere, deialdia egiten dugu antzeslan hori ikustera joateko. Eta gero akitzeko izanen genuen martxoaren 22an, igandia dela, beran, atxaldeko 6etan kulturretxean erlauntza antzezlana. Eta hola, osatuko genuke hilabete hontan, martxoan 8an inguruan, emakumeen nazioarteko egunaren inguruan antolatu diren ekitaldi eta mobilizazioak. Gero aipatu nahi genuen ere baita ere, aurtengo leloa edo mezuaren inguruan, mezu edo irakurketa hori egiteko egiten dira bilerak Euskal Herri mailan, eta eskualdeko emakume bat ere joaten da, eta den artean erabakitzen da zein izango den aurtengo mezua. Orduan, aurten planteatzen den lema da antolatu indarrak batu borroka feministara, eta alde horretatik mezua gehien bat da, ikusi dugu bertze urtetan nola izan den greba egunakin indar erakustaldi bat jende honitzatera dela kaldera, baina beharra ikusten da indarroi edo emakume guzti horiek antolatu eta eragin alizateko guk nahi dugun aldaketa hori eman alizateko. Orduan, alde batetik deialdi egiten dugu autoantolakuntzara, alde batetik auzoetan eta herrietan antolatzeko eta borroka feministan lan egiteko, eta bertzaldetik nolabait salatu nahi dugu azken urtetan eman den jauzi horrekin edo badirudi gaur egun feminismo hitza pasatu dela nolabait ikusezina zen gauza batetik orain mundu guztia feminista izatera, eta horrela ikusten dugu behar bat zehazteko zer den guretako feminismoa, ez dela dena feminismoa, ez digula balio pankartakin atera edo multinazionalak eta alde batetik feminismoaren diskursoa erabiltzea eta gero bertzadetik esplotazioa, emakumeen esplotazioa eta zapalkentan indarra egitea, orduan alde horretatik hori ere salatu nahi dugu, eta hori salatzen dugu baita ere gure saretze feminista horretan, ez? Feminismoa ez delakoz bateragarria gure ustez kapitalismo heteropatriarkalarekin, kapitalismo heteropatriarkalak azkenean egiten duelakoz bizitza suntsitu eta gu gaudela bizitzaren alde eta bizitza erdigunean jartzeko. Orduan, mezu horretan ere argi utzi nahi dugu ez dela dena feminismoa, eta feminismoa ez dela gauza bat erosoa, zaila dela, eta badakigu guk berdintasuna edo botere harreman horiek aldatzeko, gaur egun boterean daudenak zentzu ezberdinetan, ez bakarrik generoangatik baizik eta estatus ekonomikoarengatik edo bizigaren tokian bizigarelakoz eta bar luze bat, nolabait botere harreman horiei buelta eman behar zaiela, eta horretarako lan bat egin behar dela, orain arte ikasi duguna bertze modu batean ikasteko eta errotik dena aldatzeko, eta hori da azkenean gure helburua eta gure mezua. Gu ez gaudela hemen bakarrik nolabait batzuen diskursoen parte izateko, baizik eta gauzak benetan aldatzeko. Aurten bazpanen antolatu dugun saretze feministarekin irudikatu nahi duguna pixka bat da, zapalkuntzak ez datozela bakarrik alde batetik edo zentzu batean. Zapalkuntzak transbertsalak direla, eta emakume izateagatik pairatzen ditugun zapalkuntzak ez direla isolatuak. Horregatik, euskararen zapalkuntza nahi dugu azaleratu, nekazaria izatearena edo nekazal munduarena, migratzaileek
jasaten dutena, gazte izateagatik gutxi estea eta bertze zapalkuntza batzuk. Azken finean, feminismoa ez delako bakarrik genero zapalkuntzara mugatzen, baizik eta edozein zapalkuntza salatu egiten duelako, eta lortu nahi duena da sistema errotik irauli eta hierarkiekin akitu, botere harremanekin akitu eta jendarte berdinzaleak sortu. Eta hoxe irudikatu nahi genuen guk honekin, ez? Osea, nola, nahiz eta denak ez ditugun egoera berdinak edo emakume guztiak ez gauden egoera berdinetan, kolektibo bakoitzak sufritzen dituen zapalkuntzak denoi eragiten digutela eta saretu nahi dugula, ez? Eta denen artean indarra egin dezakegula norabide berdinean. Eta hildo horretatik, erran baita ere, importantea dela guretako elkar aitortza, ez? Eta saretze feminista horrekin irudikatu nahi dugu elkar aitortza hori, ikusten dugulakoz bat bertzearen zapalkuntza eta bakotxak beretik egin nahi dugun arren elkartu behar dugula azkenean gure ustez borroka bakarra delakoz, eta feminismotik argi eta garbi dugula ez gara libre izango, denak libre izan arte. Horregatik antolatu indarrak, batu borroka feministara.